Izan zaitezte crossoverrera, badakizue hau 9. edizioa da, eta hau tarte oso berezia da. Ikusle gonbidatua deitzen dugu, beti ere ikusle bat gonbidatzen dugulako jakiteko zer ari den ikusten, ze crossoverren teoria leheno, esan, aizu eta seriak ikusten al dituzu, baino gaur egun ja ezin dugu hori galdetu, ze mundu guztiak, ez? Seriak ikusten ditu, beraz galdetu behar dugu zer ari zara ikusten, ze serie ikusten ari zara, eta gaur Ainara Azpiazuri galdetuko diogu. Ainara Azpiazu, zer moduz zaude? Kaixo, ondo. Eskerrik asko gure gonbidapena onartzeagatik. Aspi ere ilustrazioaren munduan, jakin nahi dugu ze serietan murgilduta zauden orain edo duela gutxi arte, zertan egon zara, zer ikusi duzu zuk telebistan? Azkenak ikusi ditut, duela, ez dakit, duela pare bat asteburu edo ia hasi eta buka egin nuen, Vladimirrekin, dala Netflixen dagoen serie bat, hola, irakaslea den, unibertsitateko irakaslea den emakume batena. Eta, hor bizi duen, ez dakidan esnatze sexual edo, tentsio sexual, momentu bat, eta, hor inguruan dagoen ekosistema handi baten berri ematen duena, eta, harrapatu nindun egia esan. Eta hori da ikusi deten azkena, eta horren aurretik ikusi nun, batzutan ikusten ditut, arinak edo izatea bilatzen duten serieak, lanean, nire lana oso mentala da, eta burua kargatzen zait, eta ikusi nun, uste dut baita ere Netflixen izan zala, eta, aspaldi hasi eta oso gutxi ikusita utzi nuen serie horietako bat, ez? Liburuekin egiten dugun bezala batzutan, edo nik egiten duten bezala batzutan, utzi nuen serie hola, eta beste egun batean berriz ere hartu eta gustura ikusi nuen Al norte del norte. Eta hola, oso Hori ez dut ezagutzen. Axalekoa ematen dut hola, eta komedia arinaren, ez dakit, arrastoa hartu nion serie bat izan du zan, baino, gero uste baino gehiago gustatu zitzaidan, bada, Inuiten lurraldean hor, Kanada iparraldean gertatzen den, neska bat ere du protagonista, eta hango berri ematen du, komunitate txiki bat da, Inuiten lurraldean ematen da, eta orduan, hango bizimodu hotz, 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 hotz horietan pentsatzen duzuna hemen ezin da bizi, eta nola, han, jendeak aurrera nola egiten duen eta erakusten du, eta bazituen detaile oso politak, gustatu zitzaizkidanak, ikusi nion ere euskaldunekin nola eduki zezakela lotura moduko bat, ez? Badirelako, hori indigena komunitate bat, beraien hizkuntza dutenak eta beraien kultur sistema ere babesten dutenak, eta, eta aldi berean, mundu globalizatu batean bizi behar direnak, eta, badituela elementu batzuk, interesgarriak, emakumearen papera ere nahiko indartsua da, eta, ez da betiko historia bat ez da, eta, gustatu zitzaiten, eta gero egiari zor, asko fijatzen naiz askotan ere, eta, outfitak, neskaren outfitak mundialak dira. Bai, hola, belarritakoak beti eramaten ditu, boletakoak egindako Handiak, handiak ikusgarriak, tipa izugarri ederra da ere, neska gazte polit polit bat da, baino, bai, eta gero ze estanpatu, eta bai dauka indigena puntu bat modernizatua bezala, janzkeran, eta ez dut inoiz egin, baina hasi nintzen bilatzen interneten arropa aber nonbaiten, eta lortu nuen webgune bat jartzen zituenak ze arropa ematen Ai, zituen. ba, ze kuriosoa. Bai, bai, eske, gustatu zitzaiten pila bat. Bai. Ja, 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 bueno. Eta gero egia da pentsatzen jarri nintzela, baino berari oso ondo ematen dio, baina igual neri Hori betiko kontua da, Bueno, hori bai, da, bai, hori bai, da. bai, bai. Bueno. Ba, horiek hola, pixka eta xalekoak hola egia Azkenekoak, esan, bai. bai. Bale, bale. Egia esan, hemen zure telesailen inguruko sekretu guztiak jakin nahi ditugu, eta lehenik eta behin horrelako, ez dakit, serien biografia bat, egin nahi dugu. Beraz, txikitan, txikia zinenean, serieak ikusten al zenituen, zeintzuk gogoratzen dituzu, ze txikitako horiek ez, marrazki bizidunak eta markatzen dute. Bai. Bueno, klasiko bat nere garaiko umeentzako da, Dragoi Dragoi Bola. Dragoi Bola, ez? Oso ondo. Oso matxista zen. Orduan ere hartzen nion, errezeloa. Bai, harrapatzen zenuen. Bai, harrapatzen nuen, zergatik Bulma bakarrik, eta edo, bueno, Lantz eta Txitxi eta bai, eta beti ziren, ez? Bai. Eta, bueno, baino jo, marrazki aldetik pasada badia. Bai. Eta, bueno, eskolan denek ikusten genuen, Son Goku marrazten nun, klase guztiak eskatzen zidan, marraztu iazu Goku kuadernoan, eta Bai, gauza eh? horiek. Bai, eta, bueno, nere garaian klasiko bat zen. Klasiko. Eta hori, gero, bueno, pottokiak ere gustatzen, baino pottokiekin berdina, asko haserretzen nintzen, eta esaten nuen, baino pottokina bakarrik, osea, esan nahi dut, eta non daude beste neskak, ez? Eta, bueno, osea, beti ikusten nituen, baino, sumindu puntu batekin. Eta gero ja, pixka bat koskortzen hasi nintzenean, etorri ziren, ez dakit ze ordenetan, aquellos maravillosos años, gogoratzen zera, eske igual oso zaharra naiz ja. Bai, ez. Hori polita zen, edadekoak ba, izango dira, zeukan, toke gozo. Bai, oso goxua, bai. bai. Goxua zan, bai, ba, mutil batek ere kontatzen, bueno, bai. Bai, adolescentea zan, Bai, orduan momentu horretan konektatzen zenun, ez? Bai. Bai. Goatzen naiz ere nere nerabezaro garaian Blossom gustatzen Blossom, zitzaidala. joan ere Guaia zan, ez? izugarri. Nik nahi nituen bere sombrero guztia, bera bezala, bai. Gaina zan, ba, igual ez geunden ohitua, bueno, ez geunden ohituak edo beti telebistan orduan ere oso, ba, Estatu Batuetatik zetozen serie asko, baina izaten ziren oso protagonista ederrak eta, jo, de repente Blossom zan neska normal bat, ez? Eta oso punky braster, ez? Hori bai gustatzen Zapatilla zitzaidala. bi koloretakoa, buah, Eta bere outfitak, gela, ze bai, hori da. polita. Bai, Bai, hori da. izugarri, bai. A ber, ze gehiago? Aquellos maravillosos. Ah, gero típico el príncipe de Bel Air. El príncipe de Osea, Bel Air, denak bai. kontuatzen, leheno pentsatzen jarrita, ui, barkatu. Gehienak estatu batuarrak eta hola, bueno, gero bi eta bat ere. Bi eta bat. Etxera etorrita. Oso gustora ikusi nuen. Goenkalerekin eukin nitu jun etorria, baina bueno, uste dut ezinezkoa zela ez eukitzea. Bai. Ze hor egotea, batzuk egon ziren, hor. Atal guztiak ikustea zaila da baino, baten bat egongo da, bai. Bai, bai, bi eta baten oso zalea, nola zan, Superharizkorenak nola izena zun, zea, ai, ez naiz goatzen, bai, presidentia zan. Ah, Ah, Jaun eta jabe, hori da, bai. hori da. Hori ere gustora ikusi nuen oso, ze behar du Bai, Euskal Herria, hori divertigarria zan. Miseraz beteak, eta bai, bai, hori ere oso ondo ze zegoen. ona. Bai, Euskal Herriak ere garai batean, osea, euskal produkzioa ere, bueno, eman zen, ez? Holako Bai, joan etorri bat eta aukera, bai. Ez nun sekula igual esperoko orain gauden basamortura iristea nahiz eta jakin berri deten lau telesail ekoizten nahi direla eta, bueno, pozez hartu dut. Eta garai hartan gogoratzen al dituzu baita ere helduek ikusten zituzten telesailak eta Goatzen naiz bat amak ikusten zuen. Bueno, eske nere gurasoak ez dira, nere aitak mendin pasatzen zuen, osea, nere aitan bizitza zan edo soziedadia edo mendila, eta orduan telesailak ez. Ez. Amak lanian pasatzen zuen eguna eta denbo gutxi, baino gauetan gau inguruan bat botatzen zuen Bruce Willis eta emakumearen izena ez dakit, Luz de Luna Luz de deitzen zen. Luna, bai, hori zan telenovela bat uste dut. Bai, ez dakit, beti zegoen ere, beti zan, como liatuko dia edo ez dia, Hori da, bueno, bai, klasiko bai. bat ere, ez? Bai. Osea, amu klasiko hori, bai, bulego batean lan egiten zuten, ez dakit oso ondo zertan. Ah, gero igual, garai batean ere, zea, Fletcher anderearena ere, se ha escrito un crimen, se ha ez? escrito un crimen. Bai. Asko harrapatzen zian, ba, eskolatik etorri eta meriendatzen un bitartean zegoen hori. Eta gero ja kalera joten nintzen, eta Edo gero gauean, ba, afaltzeko Hori da, orduan telebista jartzeko ohitura baldin bazegoen, ba, hori igual bai, ba, familia osoak iguala ikusten zuen, ez? Bai, Cosas de casa ere, Steve Urkelena. Baita ere, ez? hori Klasiko bat izan zan. askotan, bai. Eta bai, hori etxean ez, gero gu bizi ginen etxe batean bizitza ezberdinetan, bizi ginena familiako kide ezberdinak, bai, aitona-amonak beheran, eta ez, pues, ez, porque amonak sustraia eta hola ikusten zu, osea, amona zan beti ETB jarrita zeukan. Eta hor botatzen zutena, bai, ez? eta osea, aitonaren arrebak izeba amonak ere ez zuen apenas telebistek ikusten. Ez, gure etxean, Igual ni nintzen denetan telebista zaleena. Bai. Bai. Eta egia esan, bueno, osea, pozez hartzen dut ere oso telebista zaleak ez izan izana nere ingurua, ze nik ere nola berezko joera ere bastantekoa neukan, pentsatzen dut, jo, inguruan oso izan balira, igual gehiegi, ez? Bai. Bai. Egia da, serien mundua izugarri aldatu dela, ez? Ohitura hauek ja, orain, ezinezkoak dira, ez dakit gogoratzen duzun ja, telesailen mundua aldatu zenean, ez? Eta azaldu zirenean ja fan momentuak, maratoiak egiteko momentuak, edo mundu guztiak serie iguala ikusteko momentu hori, horretan zu baten batean sartuta egon zara, Ainara? Bai, gogoan dut, kuadrillako batek esan zidanean, ba, hori plataformak eta hasi zirenean, eta ni hor ere pixka bat atzera gelditu nintzen, eta esan zidan Sex Educationen berri, eta naiz gogoratzen ze Netflixen zegoen? Ez, HBO-n, ez dakit nun zegoen hasieran. Baina gogoratzen naiz plataforma batean, eta orduan lehenengo aldiz eman nula izena serie hori ikusteko. Eta egia esan gomendatuko nukeen. Gaur egun ere, ez dakit zenbat serie ikusita gero, bada serie bat gomendatuko nukeena Sex Education. Gogoratzen naiz bi gomendatu zizkidala, Sex Education da Atypical. Eta bestearekin ez zenion kasurik egin? Ez, biak ikusi nituen. Nik bestea ez dut ikusi. Atypical ez, ez, oso ondo dago. Bai, bai, autista edo bai, espektro autistan dagoen mutiko baten eta bere familiaren historia kontatzen du, eta bai, bera bastante atipikoa da, baina bueno, familia osoa eta bueno, pertsonaiak eta ertz oso politak azaltzen dira eta interesgarria da. Eta Sex Education ikusi duzu, ez? Beste, hor ere outfitak. Outfitak maravillosoak dira. Outfitak, ze onak eta makillajeak dena, egia da. Eta izan al duzu noizbait ansiedade hori, atal berri bat ikusteko, etxera iritsi nahi dut eta seko ikusi. txarra naiz, eske ia beti. Ia beti. Orduan, seriak, konturatu naiz izan dela gauza bat sartu nintzena, eta eskutatik alde egin zidan. Holaxe, osea, esaten nuen, buah, zer da hau? Osea, nahi nituen denak ikusi eta goatzen naiz gaina bikoteari esaten niona, venga, bukatzen zan igual, eta venga, 10 minutu gehiago, eta nik banekin ez ziala izango 10 minutu gehiago, eta bea, ez ni lota noa, eta ni nola jun, o igual kapitulo erdin igual lota jute zan da, ni serio? Osea, nola Nola? jungo zea oain lota? Eta, bueno, suertia daukat, bea ere ikuste, osea, nik suertia eduki dut nere inguruekin, ze nik bestela, da gauza bat ez dutena manejatzen. Erabat galduta bat ere egongo zinen, ez? Bai, egon beharko liake, zea, serie adiktoen zea horietan, da nik kaixo, ni Ainara naiz, eta bai, eske ezin dut, bai. Eta gero goatzen naiz pandemian adibidez, claro, pandemia, eske plataformak eta gero pandemia, zer da hori? Denbora libre gehiegi. Guau, eta hor bai, osea, jun zitzaiten pixkat, eh? Eta gainera hartu nituen, ja, ba, goazen ikustea, ez dakit zenbat temporada Luzeak, ez? dituzten, luze horiek, ez? Eta 2 metros bajo tierra goatzen naiz ikusi Oh, ze nuela. ona da hori. Ze ona da, Bai, eh? asko gustatzen zait. Eta bestia nola zan, Cómo defender a un asesino ere. Ah, hori ez dut ikusi. Guau, ba, beste ez dakit zenbat. Zea, eta beste bat, ez, Dinamarkakoa uste dut, Rita, irakasle batena. Hori ere luze xamarra zan, eta temporada asko zituen, eta asko gustu ditzaiten. Bada, irakasle bat, berezia hola, pixkat, emakume, gure edadekoa, igual pixka bat zaharragoa, baino punto, ez, bere gauzak bere modura egitera maite duen emakume bat, eta bai, ikusten da, ba, bai, ederra iruditu zitzaiten Rita. Ah, bale, bai. ze ona. Bai, eta Ritarekin ere eduki nun, tu, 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 venga, beste bat, beste bat, ni, ai, ama. Bai, horiekin denekin, eta claro, ez dakit zenbat kapitulo zian, igual 70, ez dakit. Bai, eta bata bestearen atzetik, ez? Bai. Eta horregatik, gaur egun, miniseriak hartzen ditut. Edo serie arin xamarrak, Bai, ez? osea, azkenak, ba, hori, Segituan irentsteko, ez? Miniserie eta, baino beti begiratzen dut zenbat kapitulo ditun. Hoi behar da, bai. Guau. Bestela, gero, serietan ere, badaude bi tema beti, komplikatuak izaten direna. Bat dira spoilerrak. Ze nolako harremana duzu zuk spoilerrekin? Ze, bueno, kapitulo asko jarraian ikusten badituzu, igual ez dago denborarik spoilerrak jasotzeko, baina Gustatzen zaizkizu, ez zaizu inporta? Ez, inporta Eskibatzen zaizkit. saiatzen zea, haserretzen zara. Ez egin spoilerrak. Ez. Batek egin zidan, azken spoilerra egin zidaten ez serie batekin, pelikula batekin, Siratekin, da esan nuen, mesedez, osea. Bueno, Ez imaginatzen dut zein izango zen, baina hori ezin da. Claro, eske ez da egiten spoiler bat, osea, neukan hor burutan, ez, eta jun nahi de, eta de repente, bai, ze, ez dakit ze pasatzen danean adibidez, eta ni ze? Bai, claro, eske hori da Bruce Willis está muerto, ez dela, hori bai, hori da, hori da. Bai, ez daramat ondo. Spoilerrak ez mesedez. Igual serie batzukin, ba, seriek ere azkenean badute beste, ez? Hala ere ikus dezakezu, ze hain dira luzeak batzutan. Claro, nahiz eta jakin. This Is Us ere asko gustatu ditzen. Bai, oso ona, bai. Eta Los Durrell eta Todas las criaturas grandes y pequeñas horiek izan dira nere azken serie luzeenak. Luzeenak. Bai, lehenengo Los Durrell ikusi nuen eta gero Todas las criaturas dala, bueno, hori, nere etxean, mendi giroa oso presente egon da, eta da albaitari rural batena, eta bueno, ba, Bigarren Mundu Gerran ere gertatzen da, orduan, bueno, ertz asko ditu, Inglaterran gertatzen da, eta oso polita, bai, ez dakit, ba hori, mundu gerra aurreko eta tarteko, epea harrapatzen du, eta, bueno, paisaiak ere oso, ruralak, kotxe zahar horiek, animali pila bat azaltzea, garai batean nola egiten zuten, ba, albaitaritza nolakoa zen, ez? Eta, bueno, ba, oso polita, ertz oso ederrak dituen serie bat iruditzen zait. Igual gomendatzekotan bat. Hori aukeratuko zenuke? Bai. Bai, bale. Bai, bat hartzekotan, igual gero etxera joango naiz eta esango dut, jo, eta hau nola ez dut Igual esan. beste hau, bai, claro, Bai, hainbeste daude, pasatzen da, ez? hori pasatzen da, bai. Baina bai, niretzat konpletoa, giza-harremanetan ere sakontzen du, bai, eta bai, asko gustatu zitzaidan. Kasu, horretan, zer izan behar du serie batek zuri gustatzeko benetan? Zure gustukoa izateko? Ba, pertsonaiak sinesgarriak egin behar zaizkit, ertz ezberdinak azaldu behar dira. Beste bat querer, leheno ere esan nuen, querer asko gustatu zitzaidan. Querer, zoragarria. Bai, ba, Bueno, zoragarria, ez, bai. osea, pertsonaiak planoak ez izatea eta oso azalekoak ez izatea, gaian ere interesekoa izatea. Ba, hori, Todas las criaturasen, ba, albaitaritza gustatzen zait eta epoka hori gustatzen zait. Estetikoki koloreak ere oso landuak daude. Osea, ba, kolore paletak adibidez oso presente, bueno, nik estetikari asko begiratzen diot eta iruditzen zait gero ez da gehiago sartzen direla horrelako gauza txiki horiek igual garai batean hainbesteko presentzia ez zutenak, ba, joe, janzkerak eta hori koloreak, presentzia handia hartzen du serie hortan eta oso interesgarria zait. Eta, ba, ez dakit, gauza horiek esango nuke, ez? Ba, pertsonaien, bai. Bai. Eta bal dago generoren bat gustukoa ez dezuna. Hori agertzen bada nire algoritmoan, ba, ez dakit. Eukin nun True crimea, ba, bai, ez dut hartuko, edo ez dakit, bestelako. Pixka bat, hasi nintzen, baina gero esan nuen ez, ez, ez. Ez, true crime adibidez bada gauza bat. Bueno, ez dakit, La Caza eta hauek, true crimea dira, bueno, hor Bueno, hor daude, ez. thrillerra bai, eske Bai, egia da bueno, hor, hori, osea, bai, ez da true crime. Muga oso fina da, bai, Hori da. bai, bai. Thrillerra puntu batean gustatzen zait, true crimea batzutan, eske oso amarillista iruditzen zait batzutan, da pentsatzen, baina hau noaino, ez? Bai, bai, Non dago bai, muga, osea, bai. Ta baita gero gaina kalea noa eta edozein iruditzen zait. Esaten nik ez dut hola bizi nahi, ez? Ez, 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 ez. Edozeini ikuste diot, claro, porque, ez? Geratzen zaizu sensazioa. Peligrosoa da, Bai, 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 bai. Esatean zure, eske izan daiteke edozein, osea, autobusa gaur zurekin hartu duen tipa edo tipo hori. Claro, eta zu hurrengo egunean Bai, autobusean bai, igo bai, eta hori da, hori da. Orduan, bai, Bai. true crimea da gauza bat, bai, gainezka bezala egin Gustukoa ez, didana, ez bai. dezuna. Bale, Gainezka bale, bale. egin dit, bai. Eta, koloreak eta aipatu dituzu, seriek eta zure lanean gero badute eragina edo, inspiratzeko balio dizute, ez dakit zu Bai, ilustratzaile bezala, nik uste hor badago zerbait, ez? Bai, ez, bai. Bai, nondik enfokatzen den gai bat, koloreari adibidez, osea, planoak eta nola. Ze garrantzia ematen zaion, baina alde estetikotik eta begiratzen dut, eta gero, jo, ba, ezberdina da, gai berdina, bueno, gidoiak ere egiten ditut, komikiak egiten ditudanean, eta gai bat nola garatzen dezun, edo gai batzuk, adibidez serie batzuk, ba, harritzera, ez? Eraman naute, ba, igual gai bat landu dutelako modu batera, ba, espero ez nuena, edo gidoi aldetik ere eduki ditulako, ba, espero ez nituen sakontze puntuak, edo pentsa dezakezu, ba, adibidez Rita bat, ba, bueno, irakasle baten bizitzaren berri ematen duen serie bada, baino gero, oso gauza interesgarriak, kontatzen ditu. Ba, askotan hor gidoigilearen artea dago, ez? Eta bai, nere ustez lanarentzako, osea, bai, pizgarri izan daitezke. Egia da oso gainezka nagonean, nere tendentzia dala pelikulak ikustera. Askoz, bai, seriak pixka bat. Utzi eta Miniserie mini mini edo eske Mini, bestela, mini. Ba, egia da, ni nere istorietan oso sartua nagonean pixka bat, Claro. Baina hori da behar duzulako istorio bat hasi eta bukaera jakin? Bai, eske gero hori daukat. Behar duzu, ez? Horregatik bikoteakin flipatu egiten dut. Ah, tipo honek nola egite du? Baina gero egia da, ikusten ari geanean igual serie bat edo, askotan esate diotela, buah, garbi dago hau pasako hala. Eta esate dit, nola dakizu hau? Eta pensa, ah, ja, claro, igual ni ere oso, ez, gidoien estrategietan sartuagoa nago eta eta esate dut, ba, como hau ja ikusi ja do, ez? Eta ez zait bat ere gustatzen ere serietan edo pelikuletan ere ikusten dituzunean eszena batzuk oso erabiliak edo oso pasata daudenak edo errepikatuak daudenak, ez? Eszena mota, keinu mota. Ja, klixeak bezala, Klixeak, ez? bai. Bai. Claro, Edo egia oso da formula, ez? Ja, errepikatuak, bai. Eta egia da, Ulertzen hainbeste dut, bai. dagoen momentutik ere, erresa dala hori gertatzen hastea ere, momentu batzutan. Noski. Baina bai, ja momentu batian fijatzen hasi nintzen igual keinu batzuk ere ikusten nitula, ez, ja aktoreak aktoreari ikasi izan balio bezala. Ulertzen jazu? Osea, ja, estandarizazio bat egon izan balitz bezala, ba ez dakite. Orain etorri zain beste serie bat, Zein? Succession, Succession, Oh, buah. ostras. Hori, Qué temazo, ni horrekin egon nintzen bastante obsesionatuta Eske, eta a ber. atzo, aurkeztu genuen hemen Yo siempre a veces seria eta sortzaileetako bat, Marta Lozak esan zuen berari gustatuko litzaiokela Succession egitea, baino emakumena. Emakume gehiagorekin edo feminismo puntu bat sartzea hor eta ostras, hori esan zuena pentsatu nun, bai, bastante heteroa da, baina ni horrekin egon nintzen, serio. Ez, ezin nun beste gauza batetan pentsatu. Ja, bai, eske zan pasada bat. Denbora guztian Zan eta pasada bat. Twitterren dena isilduta, ze garai hartan oraindik Twitter gehiago erabiltzen nun, orain ja ez hainbeste, eta hor hitz batzuk isilduta, spoilerra ez harrapatzeko. Ah, bai, eh? Bai, mundu guztiari ni, esaten nien, niri ez esan ezer, ze hori izugarri gustatu zitzaidan, eta gero pena hartu nun amaitzerakoan, ez dakit hori gertatzen zaizun. Behin amaitu, bale, behar duzu ansiedade hori, baina amaitzerakoan ez zaizu horrelako hutsune bat. hutsune bat gelditzen Bai, eta gertatzen da, gertatzen da, gertatzen da. Eta hor ze beste baten bila korrika edo nola egiten duzu aukeratzeko, ze gaur egun ere oso zaila dago, lehengo egunean komentatzen genuen, denbora gehiago ematen dut serie aukeratzen gero ikusten baino. Bai, hori ere pasatzen da. Bai, ez? Nik uste dut eduki detela holako hype bat serien kontuarekin eta orain ja lasaiago daramadala. Successionen garaian adibidez bukatu eta berehala beste bat eta hola. Eta gaur goatzen aritu naiz bihar oporretara goaz eta jundan urtean jun ginala oporretara eta hasita genuen kapitulo bat edo bi ikusiak Los Anillos del Poder da. Ah, bai. Osea, El Hori da, Señor de de los los Anillosen, Anillosen, bai, serie serie. moduko bat. Eta oporretan, iPadarekin hor, eta esan diot, eske hau, ez, eske pixkat ge ikusten naiz, eta esaten dut, eske Ez gara normalak. Ez, hori da. Eta gero gaina hori, engantzatu igual biok ite gea, baino ni naiz benetan engantzatzen dana, pentsatzen zu ez zea adikto egitazkoa. Osea, claro, berak egiten du, ah, klok, lo gelditzea edo ba, ni ja nahikoa eta nola, osea, kapitulu erdin, ezin da. Ez, hori ez da nahikoa, ez. Orduan beti pentsatzen, nere onena da ez hastea. Bai, nik ere nahiago dut. Ez hasi eta itxoin. Ze nik ezin dut, ezin ditut 10 minutu jarri. Hori da. Ze gustatzen bazait, Jarraitu behar dut, eske ezin zara. Eta kasu horretan, bigarren tema pixkat konplikatua serietan amaierak izaten dira. Beti ez dira gure Amaiera esaten duzu, temporada edo serie amaiera. Seriaren amaiera, bai. Gertatu zaizu, gustatu ez zaizun amaiera bat, eta ba, justu lehen esan duzun bezala, orain hau eta hau gertatuko da, ez? Ba, pentsatzea, hau horrela amaitu behar da, eta de repente, ai ama, zer egin dute, ez? Bai. Haserretu zara baten batekin? Hasieretako bat izan zala Sex Education, da hor pixkat esan nuen, eh? Bai, batzuekin pasatzen zait. Eta adibidez, azkena ikusi detena, grazia egin dit, porque gaur, bikoteari esan dio, bai, gomendatuko dut ikusi nuen azkena hau Dimitri eta Dimitri ez, Vladimir eta, ostras, egia, nahastu naiz. Eta, ba, adibidez, horri, bukaera, sin más. Eta asko engantzatu nindun hasieran eta iruditu zitzaidan bazitula puntu sakonak eta hausnartzera eramaten nindun ten puntuak eta bueno, ertz berriak edo ateratzen zizkidola gaiari, baino gero bukaeraldeko bi hiru kapitulo, osea, no, baina hau, bai, betelana bezala egin zitzaidan, da bukaera ordu, igual, ez, betelan horrengatik, osea, berez bukaera ez zitzaidan hain txarra iruditu, baino betelan puntu horrek, iruditu zitzaidan, ba, erori bezala egiten zitzaiola bukaera. Claro, bai. Eta, bueno, kasu hontan ez zain hainbesteko drama izan, miniseria zan, eta, claro. Ez hori ere, Hori bere bada. burua zaintzeko, nola miniseria dan, ba, disgustu ez da hain handia. Noski, igual ematen dituzu 3 hilabete o serie bat ikusten, gero amaitzen da, eta gaizki, eta esatezu, jo, bizitza jun egin zait hemen, ez? Hori da, zertako haitu naiz ni hemen inbertitzen ere. Bai, hori tema izaten da, eh? Bai, pasatzen zait. Bai, eta hola besteren batekin, ba ez daukat holako super... Batzutan bai daukat sensazioa, temporada asko direnean, iruditzen zait, a 2 metros bajo tierrakin pixkat ere gertatu zitzaidala, hainbesteko txiribueltak pasatzen dira, gero ja bukaeran, bueno, ja ez da bukatu da, ja berdin zitzaiten nola bukatzen zan hori ere ez? gertatzen da, bai. Ez batzutan zer horrek ere hartzen dezula holako, uf, ja nun nago bezala, ez? Bai, galduta bezala. Bai, izaten da. Bueno, guk ere gure atal hau amaitu behar dugu laster, baino azkeneko galdera, Ainara, zein da ikusiko duzun hurrengo telesaila aukeratuta daukazu? Ba, ez daukat, ez. Gainera, nere etxeko lana izan da telesailik ez aukeratzera, oporretara joan aurretik ez eramateko telesailik oporretara. Gero igual han gaudela, ba, esango dugu, zer ikusiko dugu? Bueno. Baina ez, etxeko lanik ez dut eraman. Vale. Ba, Venga, momentuz, pakean, relax. Hori da, momentuz, saiatuko gera break bat egiten horrekin ere. Venga, bizi behar gea baita ere, telesailetetik kanpo. Ainara Azpiazu, eskerrik asko gure ikusle gonbidatua izateagatik eta komentatuko ditugu telesail gehiago aurrerantzean. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Eta zuei ere, eskerrik asko, crossover, gaur ostiraleko crossoverra hasi berri da, gauza gehiago ditugu, beraz, ez galdu. Laster arte, agur. Aio.